Arratsaldeon Baxe Nafarroako hiriburutik eta ongi etorri dendeneri emankizun untan aktualitatea eta erreportaiak uztartzen dira eta berehala gai hauek aipatuko ditugu. Baionan hiriaren gasa debekatu dute, botoil haunitz agertzen da eta hemen, eta ospitalian kasu larriak hartatu behar izan dituzte. Donibane Garazin, Gernikako arbolaren oinordeko bat landatu dute, sinbolo handia, osoki berritu duten Herrikoetxearen plazan. Eta gaur Julen eta Patxi Bridia anaiak ezagutuko ditugu folk musika berehala. Egon gurekin. Barrearen gasa edo oxido nitrosoa debekatu dute Baionan gazteen artean erabilera areagotzen ari dela ohartarazi baitute. Un peu partout, des bonbonnes, des cartouches, des hiri guztian zehar topatu ditugu. Avec du protoxyde d'azote. Oxido nitrosoa gazteek aisialdirako erabiltzen duten droga berri bat da. Barrearen gas bezala ere ezaguna metalezko tutu txikietan saltzen da eta geroz eta gazte gehiagok erabiltzen dute Europako hainbat herrialdeetan. Momentuz Baionako ospitalean ez dituzte kasu asko hartatu, baina 3 larri izan dituzte. Ez ditugu adikzioagatik hartatu, naiz eta adikzioa ere sor dezakeen. Neurologia alorrean eragiten dituen ondorio oso larriengatik baizik. Baionako Herrikoetxeak oharbidez adierazi duenez udazkenetik areagotzen ari den fenomenoa da hemen eta espazio publikoetan botilak eta kartutxoak topatzea ohikoa bilakatzen ari da. Gazteen artean entzun dute bai, baina ez dutela inoiz inguruan horrelakorik ikusi esan digute. Je connais juste son existence, je sais que ça existe quoi, mais j'en ai vu aucune soirée. Ez dut uste Baiona oino tranquil da horirekin. Alerter et les parents et les collégiens qui le connaissent parfaitement, les lycéens, les étudiants. Gurasoek eta gazteek ongi baino hobeto ezagutzen dute. De ce gaz hilarant. Hemendik goiti isunak jarriko ditugu. Euros et dans tous les cas c'est un délit. Dekretu honekin delitua baita. Eta neurri bera hartu dute Biarritzen, Angelun eta Bokalen. Sukaldaritzarako saltzen da, ez da legez kanpokoa eta anestesiko gisa ere erabiltzen da ospitaleetan. Picotement dans les mains ou sur le visage. Hau ingurua eta eskuak lokartu daitezke, ez egonkortasuna, orekarik eza, ibiltzeko zailtasunak, aparatu neurologikoari kalte egiten dio batez ere gorputzaren behekaldeko aldean. Touche l'appareil neurologique, en particulier les nerfs des membres inférieurs. Horregatik debekatu egin dute Baionan gas hau edukitzea, oker erabiltzea eta leku publikoetan botatzea hiri osoan urtebeterako momentuz. Aldi berean, Frantziako Asamblean jadalege proposamen bat eztabaidatu dute dendetan eta interneten partikularrei saltzea debekatzeko eta institutuetan prebentzio saioak eskaintzeko. Gernikako arbolaren oinordeko bat landatu dute Donibane Garazin, Herrikoetxearen aintzinean, auzapez jeltzaleak egin zuen galdea. L'anecdote, c'est qu'on plante ça sur la place Charles de Gaulle. Et il faut se rappeler que Charles de Gaulle, à l'époque... Anekdota zera da, De Gaulle generalaren plazan landatu dutela, ura ere, buru jabetasuna zaritu zen denboran. Baxe Nafarroako hiriburuak harremanak sendotzen ditu Bizkaiarekin. Dezentralizazioa eta Europa aipatzen direlarik, euskaltasunak ere toki zabalagoan behar duela uste du auzapezak. Askatasuna, demokrazia, Euskal Herria eta Nafarroa gogoan izanez. C'est important pour nous, je pense, de se rappeler un peu de l'histoire du Pays Basque et de la Navarre. Beti esaten dugu eta azpimarratzen dugu Gernikako arbola ideologia eta lurralde desberdinetako euskaldunok miresten dugula eta gaurkoan baieztapen horrek indar gehiago hartzen dauela pentsa egiten dut. Horregatik poz handia hartu gendun alkateak eskaera bidali zigunean Bizkaiko batzar nagusietara eta horrela hemen bebai gure euskal nortasuna aldarrikatzeko aukera dakagu eta Iparragirrek ondala ia 200 urte abestu ebana, emanta zabalzazu gaurkoan hemen iparraldean errealitate egiten dugu beste behin ere. Donibane Luizune eta Zumaian ere, galdeak ere, Espainiako estatuan.
pasadan urtean Granadatik eskatu ziguten, han Motrilgo herria landatzeko Gernikako arbolaren kimu bat. Badakigu Gernikako arbola dela Euskaldunon ikurrik unibertsalena, gure eskubide historikoen eta askatasunen ikurra da, baina baita ere herri honen bakenaiaren ikurra da bai. Eta orain Donibane Garaziko plaza nagusian ere ikusgai. Onaino gaurko hitzordua eta gaur ere musikarekin agurtuko zaituztegu hemendik Donibane Garazitik. Egon pixkor eta bihar arte. Derter izen gairiko bat da eta arran nahi du anaiak. Eta gure taldearen izena da, eta deitu dugu, zeren eta ene anaiarekin, patxirekin, bikote bat egin dugu, eta anaiak girelarik, Derter deitu dugu gure taldea. Hasi gira 2021 duela bizpahiru urtetik egiten genuen keltik musika jadanik, folk modan, eta egin nahi genuen folk modan gehiago ostatuetan jotzeko, eta gure lehen kontzertua egin dugu Hermion itsasontzian 2021 kontzertu moduz, eta bizikiongi pasatu zen. Txikidanik entzuten dugu musika hainitz eta euskal musika bereziki. Hor, atxematen dugu hainitz irlandes eta keltika soin hori euskal musikan. Surtan Belek garaian hartu zuen ere kolpe hori, oskorriko kantuekin ere, Tapia Taleturia izan dira ere hainitz musika hortan, eta Kepa Junkera, batez ere. Eta musika hori hainitz entzunez egia belarria hortan ginuen, eta gogoa ginuen, gero gehiago sakontzea musika hori. Gogoa ginuen zinez keltika musika erakustea, eta ez bakarrik irlandes musika. Eta guretzat keltika musika zabaltzen da Quebecen badute musika hainitz hori, Galizian entzuten da ere, joiten gira ere Zelanda berrirat. Guti gora bera izaten da nun itsasontziak badiren eta portuak badiren keltika musika jotzen dute, kasik, pirata giroan. Julen eta Patxi Bridier Baionarrak 2018an sortu zen rock-punk irlandarra egiten zuen Tricky Blinders taldean aritu ziren. Hor ernaldu zen Derter bikoa osatzeko hazia. Irlandar errorik ez badute ere eta bertan bizitzen egonez badira ere, uhartera bidaiatu izan dute bertako kultura hobeto ezagutu eta Euskal Herrira ekartzeko. Baituzu ohidurak live session delakoak. Orain pixka bat hasten da ketideriz ostatuan hilabete guziz, baina Irlandan baituzue ostatuetan egun guziz edo haste guziz jendeak etortzen dira musika egiteko. Bi moldetan pentsatu dugu gure taldea, lanabiziz ostatuetan musika egiteko bakarrik. Eta gero gehiago kontzertu gisan nun esplikatzen ditugun, musikak nun nik heldu diren, zein garaiekoak eta tresnen ere esplikatzeko, tresna ezberdina baitugu. Nik jotzen dut irlandes buzukia. Greziatik heldu den gitarra bat, irlandesek pixkat moldatu dute eien maneran eta 8 hariko gitarra bat da. Ari bakotxa doblatuak. Eta emaiten duen soinua nun bi gitarrak elgarrekin jotzen dutena. Eta horrek du pixkat hori emaiten, soinu irlandes hori emaiten. Hasteko ni flauta jotzen dut, eta flauta desberdinak baditut. Hasteko badut tin whistle, tin inglesez erriten da txikia, 6 silo bakarri batzuekin, eta horrekin kantu guziak egiten ditut. Eta badut low whistle, handiagoa da eta soinu apalagoak egiten dituzten. Eta horrekin badituzu Irlanda musikan doinuak egiten dituzten instrumentuak, baduzu flauta, baduzu bibuli, eta kornemusa. Eta nik hartu dut kornemusa hori, hor dira elektroniko kornemusa bat. Berriki Baionako Katie Daly's taberna Irlandarrean izan dira St. Patrick's patroiaren egunaren kari antolatu dituzten kontzertuetan. Eta baita, Loga antzokian ere Sorotan Bele taldeak Baionako Harmoniarekin Lapurdiko hiriburuan eskaini zituen 2 kontzertuen aintzin giroa berotzen. Euskal Herrian euskaraz
Datozen hilabeteetan ere seguru izango dugula aukera beren musikaz gozatzeko, baita formatu berri batean ere. Nahi ginuen hurbildu euskal dantza musika eta irlandes musika. Eta zergatik ez sortu mutxiko dantzaldi oso bat irlandes tresnekin. Hortan ari gira, saiatzen sekatzen zein soinu ateratzen alginuen hortik, dantzaldi folk tradizional oso baten sortzeko irlandes soinuekin. Eta zuen herri, ostatu eta xokoetan egin musika eraman nahi baduzue, sare sozialetan atxeman aldituzue, baita beren e-mailean ere. Anartean, Morrigan dantzaldia beraien azken proposamen honekin doakizue gure gaurko agurra. Izan untxa, eta bihar arte.